eskuaraz rock'n'rolla. Aspalditik pentsatzen nuen hil zorien zen himno eder hori abandonatua bezala ikusi dut kantua. Eta jakinezazue enetako importantzia berezia duela beste arazuen bezalakoak dira. Baina gehitu behar dut, ni Pariseko diasporako eskualduna niz, Pariseko diasporakoa. Eta gogoratzen niz, eskualetxean, gu ibilten ginen eskualetxean txipi-txipitaik, eta Agirre lehendakaria Rusenjer bizitzen onduan, eskualetxetik onduan, eta etortzen zirelarik errefusiatuak ziren, hori Frankoan demoran zen. Bera hil aitzin, bizparigu aldiz, eta gogoratzen niz eskoletxean, Pariseko eskoletxean, nolako solemnitatea izan zen. Eta ni haur izanik ere beti melodia horrek, Jose Maria Agirren, Ipar Agirren melodia horrek, pitzazten ditazut eskualdun izateko, harro izateko sentimentu hori. Eta uste dute ideia una izan dela, berriz herriak berreskura dezan himno bat egiazki 7 probintzientako eta diasporantako. Bai, aspaldiko lagunak ikustea beti da pozgarria eta oso gustura ibiliera kantatzen eta oihuka eta oso ondo. Ba, ilusio handia intzian Gontzalek errantzatanan, hona tortzeko eta lagunak ikustera. Eta ikusi ditut, uste nituena baino gehiago eta beste batzu falta dira baino. Hau da, niretzat munduan den ereserkirik zabalena, argiena, esaten du askatasunaren zuaitza edo aritza emazu frutua eta zabaltzazu mundu osoan. Askatasuna askatzen du mundu guztirako. Ez dute hori beste batzuk egiten eta Marselesa gutxio. Besteri erakutsi zer dan askatasuna, hori pentsatu zuena eta uste dute gauzarik ederrena hori dela, mezua hori da. Asko postu nahu gazteak ikustea, uste nuen zaharra baino baina. Penagarria izan da nik bereziki kirola egiten dutenak selekzioak eta jokatzen duenean ez ezar kantatzea eta beti musika atzetik eta ikasten badute hau, uste dut asko zabalduko dela ze. Euskal Herri osoan maitatua izan da kantu hau betidanik. Indarra emango digun beste gauza bat da. Egia erran, sekulako poza eman dit, deitu nutelarik, eta Euskal Herri osoko kantu hori berriz eskuratzea eta berriz zabaltzea. Eta egia erakustea, bai gure iparraldean, behar bada jendek ez dira arras kontziente Gernikako arbolak duen eragina. Eta iduritzen zaie beti Gernika bez, gurea beti danik Irkutsek erranduen bezala, beti danik kantatu dugu, eman gabe berak zuen balioa, Irkutsek erakutsi den bezala. Eta hori anitz estimatu dut, talde horrek egiten duen lana, hori zabaltzeko Euskal Herri osoari. Hori da, horrek badu beste mamirik eta Irkutsek oso ongi erakutsi du delako askatasunaren hori, bada mezu, aberaz bat eta ireki bat, beti erraten dute, Euskal Herriak eta itxiak zuen ez mundu osoari zabalduak gira eta erakusten du hori abesti horrek. Ederra da. Euskal
Bai, niretzat, ez dakit, holako gauzarik ez dut inizin, eta oso esperientzia polita izan da niretzat. Ni 18. Bai, abesunetan, eta Gontzalekin, abesten, proiektu berriak, hola, hasten pixkat mundutxoan, baina pozik. Bai, gaina abesti mitikoa, betidanik entzuten da. Etxetik, ez dakit, baina justo hain historia ematen nahi dela eskolan, behin da berriz entzuten dugu, eta bai. Bai, nik uste tolako ereserki bat, entzun dezakegula, bai. Bueno, uste dut izan dela oso fusio berezia, ez? Azken finean, nik egiten dudala beste estilo mota bat, hau bestea, ezberdina izan da, baina uste dut esperientzia polita izan dela, bai. Azken finean elkartzen gara eta nik uste dut abesti hauek belaunaldi doazenak, polita dela hauek mantentzea, naiz eta gazteok aldatzen dugun musika estiloak aldatzen diren eta hori bermatzea oso polita da. Bueno, pertsona ezberdinak osatzen dugun abes batza hau hoberena dela. Bueno, hau marabila, ez? Egia da, etorri garela, etorri garen ontarako, ez? Dudari gabe, baina honek balio digu, aspaldi ikusi gabeko lagun, gainera oso polita dauz, oso intergenerazionala bihurtu zaigu, eta ez, gu baino zarragoak direnak, gu baino gazteagoak direnak, hemen danok, ez, kantuaren munduan ibiltzen garen familia hau, iparralde, hegoalde, Nafarro, danetik, ez? Hau da ederrena nik uste, ez? Beti, ez, baditugu hiru administrazio, hainbat hainbat joera desberdin, baina kantuan egia da tradizio bakarra dugula, ez? Iaia danok, ez? Rapetik hasi eta amaituta erregetoneraino, edo zeatik, ez? Edo Ramon Martikorenaren hasita, erregetoneraino, hori, ez? Azkenean, egia da, badugu zerbait amankomunean, eta hori da, noski, euskera eta kantua, ez? Azkenean hauek pausotxoak dira beti, ez? Pausotxo bat, bakoitzak bere pausotxoa egiten baldin badu, ez? Aurrera helduko gara dudari gabe. Pentsa ezazu, adibidez, ez? Niko Etxarte kontatuko dizu igual hobeto, ez? Eperra kantua, momentu bat egon zen, bere familiak eta oso jende gutxik ezagutzen zuela, eta halako batean, bum! Eztanda egin zuen eta Euskal Herri osoak ezagutzen duen kantua da, ez? Berdin gerta daiteke, ez? Kantuen magia hori da, ez? Ia ematen du badoala eta pum! Nik uste dut ere sarki bezala ere bizitza luze bat izango duela oraindik dudari gabe. Gu behintzat hortan ari gara. Bueno, nik esan zidatenean hemengo iniziatiba parte hartzeko, ni anarkistanez eta himno bat, pixka bat egiten zitzaidan inkoherentzia bat barruan, ez? Baina Jose Marik esan zidan, hau da, himno bakarra zuhaitz bati egiten dela, ez? Orduan hori hasi nintzen pentsatzen, eta nik uste dut hemen egon dela aktualizazio bat. Gaur egin dugu, zuhaitza da Euskaldunen batzarraren simboloa. Eta ez da Gernikako arbola izan zen azkena, baina herri bakoitzean zegoen zuhaitz bat, sakaratua zela eta bere inguruan komunitatea batzarra hartzen zuen erabakiak, ez? Orduan gaur egin dugu batzarra virtual bat, musikarekin lotzen gaituena, hemen egon gara Euskaldunen representante guztiak, ez? Eta nik uste dut, zorginen aldetik, magia aldetik, berpiztu dugula, hau da gure lehenengo etorkizunaren batzarra, egin behar dugu herriz herri, hainbeste erretoak eta hainbeste arazoak ditugula aurrera emateko, eta hau hori egon da musika, egon da jendea, harimak gurekin, eta ni pentsatzen du egin dugu magia sortilegio bat, eta espero dut jendea bere herritik eta sentitzea batez ere hori, gure herriko batzarra berpisteko gogoak, eta oroitu hori da, zuhaitz batentzako himno da, eta zuhaitzak salbatuko gaituzte. Bueno, nik uste dut emakumeak beti herri guztietan garela Amalurraren ahotsa gordetzen dugunak. Eta euskaldunak, emakume euskaldunak, Mariren ahotsa gara. Gu gara normalean gizonak, ez generalizatziko, baina gizona baino espiritualagoa, eta orain humanitatea eta Euskal Herria behar dugu berpistea Amalurrarekin dugun harremanak salbatuko gaituelako eta behar dugulako. Eta nik uste dut Euskal emakumeak esan behar dugu bai gure komunitateari eta bai munduari Amalurraren ahotsa. Eta hori da oso gauza potentea, eta gainera nik uste dut ematen dugula bizitzeko gogoak eta indarra eta sakontasuna.
Bai, posten naiz, abesti horiek aspaldidanik izan ditugu eta posten naiz haiek ere oraindik abestea gurekin eta gustokoa, haien gustokoa izatea, posten naiz. Harro sentitzen naiz, hori ekitate polita izan da eta gainera oso ondo kokatu eta oso elkartu gara, oso pozik nago. Lehiaketa baten sartzeko ez dela. Aukera bat eta erakutsi aukera baliagarri izan diteke, edo ez, hori herriak izango du. Euskaldunen artean guztiz maitatua, eman ta zabaltzazu munduan fruitua, adoratzen zaitugu arbola zaintua. Gernikako arbola kantua hori Euskal Herri guzian edatu dadin Euskal Herria bat egin dezan dena Euskadi, Nafarroa, Iparraldea, dena bat egin dezan kantu horrek. Badira ez dakitenak, ez dutenak ezagutzen ere, hori lehenik ezagut dezaten eta barnatu errealitate Euskal Herria, gure mintzaira eta dena hori indartu dadien denen artean. Iparraldean hori guretzat beti kantu sakratu bat izan da. Beti danik Gernikako arbola ezagutua izan da, beti. Gogoratzen naiz, ume nintzenean, edo zain bilkuretan, jendea txutitzen kantatzeko hori, txapela zutenek txapela kendu, eta simbolo polita da arbolarena, arbolak erroak bagna sartzen ditu, eta aldaskak edatzen dira mundu zabalari, eta kantuak esaten duen ezara, eman eta zabaltzazu munduan fruitua, oso himno baketsua da, kantu baketsua. Zoritxarrez bombardaketagatik eta gero Picassori esker ere bere margoagatik, eta guretzat iparraldean hori da ezaguna dena, eta kantu horrek ditu batzen bai Nafarroa, iparraldea, hegoaldea, denak. Nik biziki kantu simbolikoa atxemiten dut, biziki ederra. Ez uste dut aldarrikapen oso ederra dela, ez? Eta guk egia esan txikitatikan ikasi egin nuen Gernikako arbola adibidez udalekuetan, eta hori beti aurkeztu izan digute Euskal Herriaren himno bezala, ereserki bezala. Guk horrela ikasi dugu eta horrelaxe buruan sartua eta bihotzean sartua daukagu. Zuk kalean eskatu jendeari iparraldean zein da Euskal Herriaren himnoa edo ereserkia bere ala esan gizu Gernikako arbola. Eta eskatzen zenun lehentxeago gazteri ze esango nuke, ezagutzen ez dutenei, ze esango ginieke, batek esaten zu, gaur egun Gernikako arbola ezagutzen ez duenak kantatzen ez daki. Gure himnoa da, dudiketa gabe, bihotzean, buruan, eta ondo legoke, herri osoaren himnoa bihurtuko balitz. Eta kantuak berak badu ere bere epika, bere historia, hainbat eta hainbat alderdi oso hain ezberdinak ere jabetu izan dira kantu horretaz, eta uste dut merezi duela aldarrikepen honek aurrera ateratzea bai. Gure himnoa da, dudiketa gabe, bihotzean, buruan, eta ondo legoke, herri osoaren himnoa bihurtuko balitz. Hori zen intentzioa, ez? Hemen pixkat sabia berria etortzea, gazteak, eta pixkat mugitu zarete hor lehenen hilaran, ez? Saiatu gara hitz. Komentatu da, kainakai eta Reben hor motibatuta azkena, eta goatzetik, eta... Bi hauek hor... Nahita egin dute, pixkat, banekien mundu guztia hor... Formal etorriko zela, norbaitek apurtu behar du pixkat hori, ez? Botak garbi, eta dugu, aberriagatik behar dena, jota bat abestu behar dugu, abestuko dugu, etorri behar gara pijama jantzita, etorriko gara, berdin zaio. Perreatu behar bara ere, kainakaik erakutsiko digu zertxo baiz, guteiarik ez daukago, así que... zen gauza, bakoitzak abestu bezala nahi duen moduan, baina garrantzitsua hori ez, zabaltzea eta jendeak ikustea badukagula aukera denon artean ereserki bat bultzatzeko, bengoagatik Euskal Herrian ez, beti badaudela gure artean tira biraka eta gure mobidekin eta orduan ea jende animatzen den ez bakarrik aberri egunean, baizik eta
afaritan, kale jiretan, kontzertuetan eta bestera. Bai, gazte jendeak barneratu dizela, ez? Ez dela, bueno, urte asko dekoz abestizek, baina, bueno, hemen hainbat belaunalditako jendea batu gara, kulturalki eta, bueno, euskal kulturalki batez geuz asko aportezan jentiegaz, eta, bueno, gazterize bai, hori barneratzi ez, eta abesti hau, nikak eta Maior izan dabe moduen, afarisetan, kontzertuetan eta leku guztietan entzutie, eta hori bakotxa beran berzino atara, baina, bueno, hori abesti izan dabe moduen fruitu barrize, ikusti, bai, ez, zabaltzea eta gazterizek barneratzea eta bere egitea kantu hau, ez. Zeran erlijioa eta sartzen da, diezen kantu garren esan du, bueno, mesatara joateko erropak erami, diez. Domekatako erropa eleganti jarri eta venga, guazen gerriako arbola bestera. Bai, kontrastea, ez? Eta hor ikusten da, belaunaldi arteko ezberdinketa, ez? Baina, bueno, danok dekogu gauza bat komunien edo batzen gaituen gauza bat, ez? Eta aurrera. Bai, eta lehen komentatzen genuen irudi hori niri berezia eta, bueno, historikoa komentatu iruditzen zait. Hori, euskarazko reggaetoia egiten duen pertsona alai eta horeak koloretsu bat, eta bestean hau, tipo hau. Belaunaldi beretsukoak, baina hain ezberdinak aldi berean, eta gero jendea guztia ez, belaunaldi Euskal Herri bat da hemen, Euskal Herri oso bat, bere simboloak, bere simbologia eta bere kasu honetan ereserkia eskatzen, beharrezkoa dugu Euskal Herria batzea, egoera honetan, zezanik ez. Nora esan gauz eta hori batzen gaituen referentzia bat behar dugu eta zergaitik ez, Gernikako arbola. Beti simbolo izen dana Euskal Herri osoan, lehen Erramunek esan daben gauzateak gatzen az, iparralde osoa batzen daben abestietako bat dela, jendeak txapelak kendu eta Gernikako arbola abesten dena, eta bueno, zergaitik ez horren parte izen gu bai, ez? Nortasun gauza bat, ez? Azkenean denok identitarioamente danok batzen gaituen zeu zer da. Eta danok defendidu izen dugun gauza simboliko bat, ez? Azkenean berak arboliek esteko, baizik eta atzetik dakarren parafernalia eta mundu guzti horrek batzen gaituen zeu zer da. Hau ereserkia gora eta gora euskairena entzun zela eta jendea txistuka, azkenean nik uste Gernikako arbolak lortu dezakela batzuk zenbesteak lotzea eta segatik ez dugu jarriko euskal selekzioarekin, ez? Nik uste dut hor pauso garrantzitsua izan daitekela, bai. Nik uste dut behar dugula, herri bezala, ez dakit, begira katalandarrak ez, irudi polita dituzten hor elsega hor sabesten eta ostra, euskaldun bezala, nik uste dut pauso bat aurrera eman dugula ez, ereserki propio bat hautatzen eta bultzatzen. Hau da, gure ereserkia betikoa da, kanpokoa eta hemengoa euskaldun guztia batzen gaituena, biltzen gaituena, eta uste dut hori gauza berik ez dago. Zazpi herrialdetakoa bat egindako kantua, eta beharko dugu bultzatu. Gazte askoak esaten dute, gaur hemen gaude eta geroa begiratu behar dugu, baina geroa begiratzen ondo dago. Baina nondik gatozen jakin behar dugu, nora goazen jakiteko, orduan uste dut, ona dela harakatzea, nondi datorren Gernikako arbola, ze zentzu daukan, ze ikur, lelo ederra da, emanta zabaltzazu, gauza berik ez dago, ez? Eta gero, bilgune hori, ez? Uste dut horretan, kantu gutxi dago, hain tereserki lez hartzen den kantu bat hori izan behar da, ez? Danok batera, pentsara ezberdinetakoak, euskaldun hanguak, hemengoak, eta hori du Gernikako arbolak. Gora, Gernikako arbola! Baita ere, eskuarraz rock'n'rolla!